Ni Alina naiz, Ukrainikoa naiz, baina hola berian bizi naiz, nik 25 urte ditut, eta zerpitzaria naiz, nir senarrarekin bizi naiz. Ni Ana naiz, ni Errumanikoa naiz, baina Ordizian bizi naiz. Nik 29 urte ditut eta ikaslea naiz. Nik senarrarekin eta alabekin bizi naiz. Ni Ruth naiz, Valladolidkoa naiz, baina Beasainen bizi naiz. Nik 39 urte ditut eta etxeko Andrea naiz. Nire senarrarekin eta semearekin bizi naiz. Vale. Ni Jade naiz, Brasilgoa naiz, baina Ordizian bizi naiz. Niki 28 urte ditut eta irakaslea naiz. Eta nire semearekin bizi naiz. Ni Nara naiz, ni Brasilgoa naiz, baina Ordizian bizi naiz. Nik 26 urte ditut eta zerbitzaria naiz eta nire bikotearekin bizi naiz. Oso ondo, eta gu?